Eraitsitako eraikinek, metrailatutako erraiek, bortxatutako emakumeek, erbesteratutako umeek, aspiraturiko hizkuntzak, jazarritako nortasunak, errausturiko duintasunak, inauziriko etorkizunak, keak oroitzen digu suak iztrik. No me he enterado. Ni bagarin, ya nahi zen. Ahora hay. Agur!
urte batez egun seinalatu honetan bertaratzeagatik. Esan baino lehen, gogora ekarri nahiko nuke Javier Jauregizar Piñubolas, Gernika Batzordeako kidea izandakoa, hain dela gutxi joan zaiguna, txalo bat eskatzen dut beraretzako, eragunez. Agur Javi, osakada bat familiari. Gernika Batzordeak 5 hamarkada beteko ditu aurten. Mende erdia, beraz. Baina badirudi hamarkada guzti hauetan ez dela ezer aldatu. Ez dugula ezer ikasi. Gure aldarrikapenak beraz bere horretan diraute. Horren adibide bat da azken asteotako Gernika kuadroaren zalaparta mediatikoa. Horrez gain, eta esan dugun bezala, betikoa. Non nahi eta betidanik ematen den feminizidio sistematikoa estrukturala. Gizarte eredu patriarkal eta depredadorearen emaitza. Gerra errutina da gizarte mediatiko honetan. Non egia gezurrarekin ontzen dan hobeto digeritu ahal izateko. Non gerrak txio baten bidez iragartzen diren betikoek galdu dezaten. Gerra bat, eta beste bat, eta beste bat. Elkarren gainean, elkar estaltzen diren geruza informatiko soil bihurtuta. Palestinak bizi duen genozidioa bigarren mailara pasatu da. Arreta, Iranera eta Libanora bideratu digute. Presidentzia mediatikoa galduta, gure gogoaren bazterrean pilatzen doaz, Errusia eta Ukrainiaren artekoa, Sudan existitzen den ibez. Ikaragarria bada ere, drama ez dago milioika pertsonek bizi duten hondamendi humanitarioan. Dramatikoa dena da petroleoaren prezioa. Arrisku egoeran gaude. Errutinaren amaraunean harrapatuta, ez ote gara esentziala denetik desbideratuko. Ez ote gaituzte realitatearen ahanzturara gidatuko. Ahanzten den gerra, bi biderrez da gerra. Ahanzten den genozidioa, bi biderrez da genozidio. Fasismoa librea dabil, zer nahi egiteko prest. Atezuan behar dugu egon, fasismotik libratuko bagara. Atzo aukera ederra izan zen Donostian horrein demonstrazioa egiteko, besteak beste. Palestina librearen alde garrasi egiteko, herri libreen artean gu ere libre izango garela. Beraz, gora Euskal Herria librea, gora Palestina librea! Gora! Horreko urteetan baitu izan dugu Gernikako armolarekin, baina lehen antzerkian abestu izan denez, ez errepikatzearen berriro ere, bi aldiz, bino beraz ere jantatzearen bere horretan utziko du. Eskerrik asko tortzagatik. Galatutako erraiek, bortxatutako emakumeek, erbesteratutako umeek,